gaur altzau gara, eta egun apur bat eurixe, orduan esan dazko Andriek, gaur, bat apur bat kanpuko gauzak sartu dana garajien, eta hori da zuen lana. Horren gaurkoz, ja marrak eta egin dugu gaurren biergan duen, Horren hain gauzamen aspertute, eta ez dakigu, egal jungo gara korrika itxera, edo liburutegira, edo lako zozer. Lehenengo, beko zue piztu, ze apurat hotz dago gar. Ipina burunda gozbildurrez ikara, sartu ez dakite zentxarriok bertara. Bada entzunei da behar eta undurrara, laizter joango dirala, zazpi barkukara. Atzo ipina burun egindan batzarra, urrean izango da Bizkaian bakarra. Amuz beteko da behango errekatzarra, hobetoko xuteko barku txarritara. Bueno, gaur tokatzen zan, 30 minutu tranquil, gero 10 minutu nahiko harin, eta gero 5 minutu superarin. Eta izan da, azkeneko 5 minutu izan die, baina bueno, gero eta hor pila goaz, 10 kilometro orduan dino gitxia ban nahitxiko. Ja, hortxe gauz. Orduen ondo. Eta gainera, atzo egin gendun berba Andriaz, da esan gentzen ja, domekan bagoiezela, nire eta berak esan geratzeko, ez gazela geratuko eta bagoiezela. Eta bueno, nahi, esako nos ondo sentadu, baina bueno, guztot ulertu dauela, ez horren domekan bagoiez. Eta, egonaz berbetan, hemen, herriko gizon bategaz, eta esan dozte, zapatuen dauela hemen bizikleta karrera bat, orden hemen bagauz ikusteko, eta igual egongo da jente gehiago, eta, bueno, ikusiko guztar dagoen. Eta ben dutxatzea. Ez dakite zen undurran txarriak, hasi dira ifinten errekan harriak. Handiko gorrak eta ikaragarriak, oketako basotik, freskuk ekarriak. Goioz liburutegira, zeia txin ezin leik egon, oso espertute, eta ordan goioz liburutegira, serioak ikustera, liburuak irakurtzera, aporrote denbora pasatzera. Library. Now, if you need something, tell us. Very good, just. Bueno, atera gaia liburutegirik, da nigonaz biherrien, nik egiten ditut 3 bideo iso, eta itxasne egon da zeria ikusten. Oso ondo. Baina, bueno, gitxien denbora pasatu dugu, eta oin dago kriston gozie, baina alduko gatxera, eta zu ez da egongo. Orduen, ez dakit, bueno, afondoko berandu, afaltzen badugu. Ze batzutan dator, eta igual pikatzen dago zer da jazta, edo beste batzutan egiten dago afarixe. Espero dugu gaur asbari egitea. Haunek bi hastiek izan die, izan den hastie izango da, eta hurrengo hastie da, hori, inoz ez dakizu pasauko da. Es una aventura. Aventura, gana, aventura. Bueno, sorpresa! Zu etxien dau, behitu, handau kotxie. Enfokau. Ja izango zainak kriston sorpresoia ja, afarixe prestate badauke, Estatus. Hori ja imposible. Igual deko, ya decididute ze jango. Ke ba, hori bai posiblea. Segun doi eta esaten dago, ze jango, eta erdu erdi pentsatenia zer dauken afaltzeko. Baina, hola gabiz.